Eta edizion Emaika Telebistak gaztetxetik informatu dutenez. Horren aurrean protestak deitu dituzte Txintxilla kaleko komisaldegiaren aurrean. Eta Iruñean bertan ikasturte hasiera markatu duen prentsaurrekoa eskaini du Geroa Bai Uxue Barkosek, Geroa Baiko Nafarroako Parlamentuko bozera maileak, ikasturte politikoaren hasiera honetan erronka nagusi gisa ezarri ditu, argindarraren prezioaren gehiegizko igoeren aurrean subirautza energetikoa lortzea, eta osasun arloan lehen arreta zerbitzuaren indartzea tartean, mir azterketen ezoiko deialdi bat luzatzea. Uxue Barkosek argindarraren prezioaren igoeraren aurrean subirautza energetikoa aldarrikatu du. Nafarroako presidente izandakoak eta Geroa Baiko Parlamentuko bozera maile denak, Nafarroak ikasturte politikoari begira dituen erronka nagusin artean, Nafarroatik egin daitekeen argindarraren prezioaren kontrola eta osasun lehen arreta indartzea aldarrikatu ditu. Nafarroako trantsizio energetikorako lege proiektuaren barnean, iragarri du garapen ekonomikorako departamentuak energia trantsiziorako agentziaren martxa jartzea ikertu eta abiaraziko duela. Premiazkoa da, eta esan bezala subiranotasun energetikoaren ardatzetako bat. Honetaz gain, burujabetza energetikoa aldarrikatu du Nafarroarentzat, tartean hitzarmen ekonomikoaren barne energia arloaren zergak aintzat hartuak izan daitezen, eta Nafarroak kudeaketa propioa egin dezan. Bigarren erronka nagusi gisa, osasun bidean lehen arreta indartzeaz mintzatu da. COVID-19 izandako lehentasuna orekatu beharra dagoela adierazi du Barkosek, eta zehaztu beharrezkoa dela osasun etxeetako profesionalen kopurua handitzea. Premiazkoa da lehen bailen eta gizarte osoarekin batera ekitea, COVID-aren aurka lan egin beharra dugu, baina COVID-a egoneagatik ere lan egiten gainontzeko arlo eta lan egiten jarraitu behar du. Amaitzeko ez du baloratu nahi izan pandemiaren amaiera denik, baina zehaztu du berreskurapen ekonomikoaren bidean, beharrezkoa dela Nafarroaren errealitate legala indartzea. Bitartean, lanean jarraitu beharko dugu beste zenbait gaietan. Eta haien artean nola ez, momentu honetan krisi ekonomikoak, COVID-aren krisiaren eragina izan duen, ekonomia arloan izan duen eragina, horri ere aurre egin behar diogu. Gure errealitate legala indartzen. Nafarroako gobernuak aldiz urrats bat egin du klima larrialdiaren kontrako borrokan atzo egindako bilkuran klima aldaketari eta trantsizio energetikoari buruzko lege proiektua onartu zuen. Testua parlamentura bidaliko dute orain han eztabaidatzeko. Itziar Gomez Landa Garapeneko eta Ingurumeneko Kontseilariak adierazi zuen moduan legea Nafarroak izango duen tresnarik garrantzitsuena dela klima larrialdiak sortutako egungo eta etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Lege hau larrialdi klimatikoak eragindeko egungo eta etorkizuneko erronkei aurre egiteko Nafarroak izango duen tresnarik garrantzitsuena da. Lege zehatza eta asmo handikoa da, administrazioei, enpresei eta pertsonei eragingo dieten neurri zehatzak esartzen ditu, berotegi efektuko gasak arintzea aldera eta foru erkidegoan energia eredu berri bat antolatzeko, larrialdi klimatikoak urrats zehatzak, irmoak eta berehalakoak eskatzen ditu, eta hori da Nafarroak lege honekin abiatu duen bidea. Bestaldetik, Bart Parisko zigor auzitegiak hartutako erabakiak harridura eragin du errugabetzat jo baitute Josu Urrutikoetxean eta zeneko kide historikoa auzitegiak ebatzi du ez dagoela nahikoa elementu 2011-2013 aldian etako kide izan zela frogatu ahal izateko. Eta 3 magistratuek adierazi dute negoziatzea ezin dela parekatu erakundeko kide izatearekin. Parisko zigor auzitegiak Josu Urrutikoetxea absolbitu du. Ekainean epaitu zuten 2011 eta 2013 bitartean etaren aparatu politikoko kide izatea, etako kide izatea, klandestinitatean bizi izatea eta etako kideekin harremanak atxikitzea leporatuta. Eta epaimahaiak arratsaldean eman du erabakiaren berri. Terrorismoaren kontrako Frantziako fiskaltzako prokuradoreak 5 urteko espetxe zigorra zuen eskatua.
baina epaileek uste dute ez dagoela elementu nahikorik delituok frogatzeko. Hala, defentsako abokatuen eskaera ontzat eman du Zigor Auzitegiko epaimahaiak, eta etako kide historikoa absolbitu dute delitu horiengatik. Epaimahaian adierazi dutenez, bake prozesuan negoziatu izana ezin da gaizkile elkartekide izatearekin parekatu. Absoluzio honen ostean, beste epaiketa bati egin beharko dio aurre Urrutikotxeak hilabete honetan. Hain zuzen, irailaren 13an eta 14an izango da, eta 2004 eta 2006 artean eta kide gisa gaizkile elkarteko kide izatea leporatuko diote bertan ere. Bada Euskal Irratietan elkarrizketatu dute gaur goizean Josu Urrutikoetxea. Bertan urrats asko egin direla nabarmendu du, baina oraindik beste asko egiteke daudela. Gaineratu du ere bere azken epaia garrantzi handikoa dela aurrera begira. Epaimahaiako buruak eman duen erabakiaren barnean argi ikusten da, negoziaketa batean aritzea bai batzuekin eta kideak izan, edo ez izan hitz egitean da, eta horren lanketan ibiltzea ez dela inondik inora delitu bat. Horrek duen garrantzia. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko pandemiaren bilakaerari lotuta Gotzone Sagardui sailburuak adierazi du beheranzko bidean goazela, baina oraindik ere zuhurtziarekin jokatu behar dela. Bestalde legebiltzarrean jakinazi duenez, Osakidetzak txertaketa puntuak berrantolatzeko prozesua hasiko du, xede biztanleria murrizten ari dela ikusita. Egoera epidemiologikoak beheranzko joera erakutsi du bereziki azken 14 egunotan. Halaxe adierazi du Gotzone Sagardui osasun sailburuak legebiltzarrean, baina gaineratu du asistentzia eremuan ez duela abiadura berean egin. Abuztuak, uztailean erregistratu genuen inzidentziaren gorakadaren amaiera ekarri du. Baita joeraren aldaketa ere. Sailburuaren hitzetan itxaropena bai, baina zuhurtziari eta prebentzio neurriei eutsi behar diegu. Txertaketa prozesuari dagokionez, aste gutxi barru 12 urtetik gorako populazioaren txertaketa prozesua bukatza aurreikusten dute. Sagardui jakinarazi du gutxi gora bera 200.000 pertsona falta direla txertoa jartzeko. Testuinguru honetan xede biztanleria murrizten ari dela ikusita, Osakidetzak txertaketa puntuak berrantolatzeko prozesua hasiko du. Txertaketa zentro handiek arrakasta izan dute. Ahalegin logistiko eta antolatzaile handia egin behar izan du. Xede biztanleria azkar murrizten ari da, eta laster ekingo diogu txertaketa zentroak berrantolatzeko prozesuari, egoera berrira egokitzeko hasieratik egin dugun bezala. Dena dela sailburuak herritarrak jakinarazi nahi izan ditu txertaketa prozesua amaitzak ez duela nahitaez pandemiaren amaiera esan nahi. Gauzak horrela, ondokoa da, Hego Euskal Herriko egoera epidemiologikoa. Azken 24 orduetan 488 positibo berri atzeman dituzte gobernuek 7.302 teste egin da. Beraz, positibotasun tasa 6,8%koa da orain. Ostera, 14.740 isunen tramitazioa bertan bera utzi du Jaurlaritzak. Horren aurrean, konparaziozko bidegabekeria salatu du Josu Erkoreka, segurtasun sailburuak. Udan Arbeok azalduko digu. Eusko Jaurlaritzak artxibatu egin ditu Konstituzio Auzitegiak ezeztatutako lehenengo alarma egoeran ertzaintzak eta udaltzaingoek ezarritako 14.740 eta 40 isun. Guztira ia 23.000 isun jarri zituzten Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta isun horiek jada ordainduta dituztenei ez diete dirua itzuliko. Testuinguru honetan Auzitegi Konstituzionalak emandako epaiak kritikatu du Josu Erkoreka segurtasuneko sailburuak. Y a mí personalmente no me gusta y me parece muy objetable desde el punto de vista estrictamente jurídico, pues hay que ejecutarla y no hay más remedio. Gaineratu du epaia konparaziozko bidegabekeria egiten duela, esate baterako goiz ordaintzagatiko prozeduraren bidez eta administrazioaren aurrean euren betebarrak diligentzia osoz betez isunan jakinarazi bezain laster ordaindu zituzten herritarrekin. Gauzak horrela isunaren tramitazioa etengo zaien herritarrek ez dute ezer egin behar, izan ere Jaurlaritzako ofizioz geldiarazi eta artxibatuko ditu prozedura horiek guztiak, edo zen administrazio prozeduratan daudela ere. Hau da ez dira hasiko oraindik izapidetu gabe dauden zehapenak, artxibatu egingo dira abian zeudenak eta zehaztutako pertsonek epe barruan jarritako errekurtso guztiak baietxeko dira.
Ipar Euskal Herrira jauzi egin da iazko babes neurri berdinekin ekin diote ikasturte berriari ikastetxetan ikustezagun. Atzo itzuli ziren irakasleak Ipar Euskal Herriko eskoletara eta gaur ikasleen txanda izan da. Orduri itzuli dira, baina berriro ikaskideak ikusteko aukera izan dute. 6 urtetik gorakoen maskara erabili behar dute, eskoletan derrigorrezko distantzia gordeko dute, ikasturte bereko ikaslekin osatutako burbuian elkarreraginan arituko dira eta eskuen higiene onean jarraitu beharko dute. Aurrez aurreko hezkuntzaren aldeko apustu egin dute arrazoi akademikoengatik eta ikasleentzako sozializazioagatik. Eskola protokolo berriak ikasgelak 7 egunez ixteko aurreikuspenari eusten dio positibo bakarrarekin lehen hezkuntzako ikasleen kasuan. Baina kontaktu estuak diren eta txertoa jarrita ez duten neska mutilei eskolak etxetik jarraitza erregutzen zaie. Txertatutako ikaskidek aurrez aurreko eskolekin jarraituko duten bitartean. Eskolan ez da osasun baimen eskatuko, baina irailaren amaieratik aurrera baimen hori ez duten ikasleek ezingo dute eskolaz kanpoko jardueretara joan, baldin eta ziurtagiri hori eskatzen duten instalazioetara bisitak egiten badituzte. Adituen arabera txertaketa ezin da neurri isolatua izan eta ikastetxetan gehiagotan egin behar dira test diagnostikoak, presentzialtasuna araua izatea nahi bada. Ikasturte hasteko ordu batzu falta zirenean, Paueko erakundeak CO2 detektagailuak erosi dituela baieztatu zuen ikastetxe bakoitzeko gutxienez aparatu bat egon dadin, hezkuntzak ezarritako gutxienekoari jarraituz. Bordelek bere aldetik 100 bat tresna erosi zituela iragarri zuen egun batzuk lehenago, Euskal Herria barne hartzen duen eskualdeko lizeoetan banatzeko. Ekonomiarekin zerikusia duten gaiei helduta, Madrilek gutxieneko soldata igoko du, baina KPI-aren igoeraren azpitik. Hauxe Madrilgo agenda politikoko gai nabarmen bat izanik, Euskadi Irratian Aitor Esteban EAJaren Espainiako Kongresuko bozeramaileak hartu dio eztabaidari. Igo behar dela argi dago eta gainera Europar Batasunak finkatutako lerroa jarraitu behar direla eta horruntza joten da. Hor badago konpromiso bat eta bataz besteko soldataren 160 heltzea urte batzun barru eta horretara jo behar da. Bestaldetik, lurzoru degradatua oneratu eta jarduera ekonomiko berriei tokia egiteko asmoz Eusko Jaurlaritzak Sprilurren bitartez 15 hektareako lursaila erosi dio Zumarragan ArcelorMittaleri. Lakuak ArcelorMittal Zumarragako 15 hektareako lursaila erosi du 7 milioi euroan. Euskadiko lurzoru industriala kudeatzen dituen sozietate publikoa Sprilurrek egindako erosketa da. Legazpin ere Zidenorren lurzai zarrak berreskuratzeko aukera eduki zuenak 15 milioi euroko inbertsioarekin. Izan ere, Zumarragako lantegia 2016an enpresa itxi zenetik jardurarik gabe egon da. Horrela jarduera ekonomiko berriak sustatzeko asmoz erdietzi du lursaila Eusko Jaurlaritzak. Eta horrez gain Jaurlaritzak jakinarazi du lurren deskontaminazioa bere gain hartuko duela. Hala, aurreikuspenen arabera 2021ko udazkenetik aurrera desegite prozesua martxan jarriko da. Hau da, lehendik dauden eraikinak etorkizunean eraisteko eta lurzorua deskontaminatzeko. Kulturarloan Euskal Herriko 14 musika taldek osatu dute Ura bere bidean proiektua eta dagoeneko ikusgai dago Fire Saturday Fundazioaren web orrialdean Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin eta Bilboko Koral Elkartearekin abeslariek kantak grabatu dituzte bertsio sinfonikoan. Ura bere bidean proiektua jarri du martxan Fire Saturday Fundazioak, Bizkaiko Foru Aldundiarekin eta Laboral Kutxarekin elkarlanean. Euskal Herriko 14 musika talde esanguratzuk Ura bere bidean musika egitasmoaren parte izan dira. Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin eta Bilboko Koral Elkarterekin batera talde bakoitzak kanta bat grabatu du. Azken 5 hamarkadako zeinbait abestik osatzen dute proiektua. Baina ukitu berezia izango dute kantek, Fernando Velázquez musikagile getzotarrak abestien birmoldatze sinfonikoa ekoiztu baitu.
Peio Reparazek esplikatu duenez, parte hartzaileek musika proiektuari balioa eman nahi izan diote. Egitasmo horiek ezinbestekoak baitira euskal kulturak iraun dezan. Herri bat bizirik mantentzeko eta kultura eta identitatea transmititzeko belaunaldiz belaunaldi, olako musikak eta arteak duen egin beharra garrantzitsua da, eta premiazkoa. Era berean musikariek ilusioz erabaki zutela proiektuaren parte izatea aitortu dute. Tartean Aitor Gorosabel Zutagar taldeko abeslariak azaldu du harrotasun osoz abestu duela itxaropena kanta. Bueno, oso pozik nago, harro eta itxaropena bezalako kanta bat, aurten ez da egitoketan marrero betamaika urte beteko dituenari horrelako bultzada berri bat ematea eta holako kolorea ematea, ez dakit netzat oso soñotu sentiarazten hau. Ura bere bidean proiektua dagoeneko ikusgai dago, eta astero estrenatuko dira digitalki egitasmoa osatzen duten 14 abestiak. Programazio zabala ospatuko du Kontxa Ehun ekimenak Donostiako estropada astea 2021ko bandera gogoan. 2 igandetako saioak Euskal Itsas Museoko leiotik ikusteko aukera eskainiko du aurten aurrenekoz, eta erakusketa batek, hitzaldi batek eta bertso saio batek osatuko dute egitaraua museoan bertan, eta baita ere akuariumean. 1921ko estropadak gogoratuko ditu Kontxa Ehun ekimenak Donostiako Euskal Itsas Museoan eta akuariumean. Asteazkenean emakumezkoen sailkatze faseko lasterketarekin batera eman zioten hasiera programari, eta banderaren irabazleak erabakitzen diren arte luzatuko da eskaintza zabalarekin. Berrikuntzen artean estropadak Itsas Museoko leiotik ikusteko aukera emango du aurten ekimenak. Hain zuzen, publikoari irekita egongo diren 2 jardunaldiak bizi ahal izango dira bertatik. Hurrengo 2 igandeetakoak alegia, hilaren 5 eta 12an. Estropada asterako propio sortutako erakusketa ere eskainiko du Itsas Museoak Kontxako banderaren guda izenekoa. Irailaren 5etik 12ra egongo da ikusgai museoaren 3. solairuan, doainik. Estropadak ikusteko aldiz, 8 euroko prezioan jarri dituzten sarrerak eskuratu beharko dituzte zaleek, eta 10 pertsonako aforoa izango duguneak egun bakoitzean. Bestetik, Donostiako akuariumak ere programazioaren zati bat jasoko du bere instalazioetan. Lehenengoa datorren asteartean ospatuko da, hilaren 7an. Donostiarra eta Orio traineruetako emakume arraunlariek eta komunikazioan aritzen diren zenbait emakumek hitzaldia eskainiko dute bertan, arratsaldeko 7etan abiatuta. Doakoa izango da sartzea, baina aforo mugak daudenez gero, lekua erreserbatua ahalko da helbide elektronikoaren bitartez. 50 lagunentzako lekua izango du ekitaldiak. 2 egun geroago irailaren 9an Usue Alberdi eta Beñat Gaztelumendik bertso saioa eskainiko dute akuariumeko terrazan, eta kasu horretan ere doako sarrera izango du saioak. Azkenik, sareetara ere egingo du salto aurtengo Kontxa Ehun ekimenak. Izan ere, antolatzaileek Kontxa 1921 lehiaketa jarriko dute martxan datorren astelenean. Galdera sorta baten bidez, Kontxako estropaden historiaz zaleek zenbat jakiten erakutsi beharko dute, eta zuzen erantzuten dutenen artean akuariumerako zein estropadak leiotik ikusteko 2 sarrera banatuko dira zozketa bidez. Eta gurean 11 telebistan klik batean saioa estreinatuko da bihar ostiralean gaueko 9:30 erreportaje eta elkarrizketa bidez, Iruña herriko kultur eskaintza ezagutuko dugu sortzaile eta sorkuntza gunei erreparatuz. Arte munduan bezala nire ustez, emakume asko daude mendizaleak direna, emakume asko dira bidaiatzen dutenak, nire bidaian emakume izugarriak ezagutzeko aukera izan dut, abentura zaleak, mendira leku askotan bakarrik igotzen direnak. Orduan, akaso garaia da pixka bat gehiago esan dezagun imagina beraiei ere pasatzeko edo guri ere pasatzeko egon bagaudelako, ezta? Uste dut daukagula ideia bat ingurumenari buruz guregandik oso urruti. Hirian bizi naiz eta mendira noa, naturara noa, ez? Guregandik aparte izango balitz bezala, ez? Eta
eta ez gara hartzen gu garela natura ere bai, orduan nola bizi dezakegu, nola ikasi dezakegu natura zer den ere bai gugandik, ez? Osea, gertutasun horretatik. Gaur egun historia orain dela 500 edo atzo bertan gertatutakoak gaur egungo norberaren gorputzetik pasa eta norberaren begiratik plazatzeakoan, historia etengabe errepikatzen da, kazetaritza bezala, ezer objektiborik ez da hor, dena subjektiboa. Aukeratu dugu iruditzen zitzaigulako alde batetik autore bat erabatez ezaguna Euskal Herrian eta merezi zuela, ze oso konplexua da eta Italian sekulako sona du eta garrantzia. Eta bestetik hau delako bere maizulana eta barne biltzen dituelako galdera asko unibertsalak izan da ere oso lokalki tratatzen direnak, ez? Eta hori askotan gertatzen zaigu Euskal Herrian, arlo askotan. Badaoiko moduan proposamen musikalarekin bukatuko dugu gaurko albistegia, Orioko Itaka taldearen amestu dezagun kantuaren bideokliparekin hain zuzen ere gustatuko zaizuelakoan. Besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro 11 atarian ondo izan eta bihar arte. Gaurko eguna beste